Landu genuenean bai herri programa aipatzen genuen guretzako bazela gai bat landu beharrekoa, parkeen mantenua eta eraldaketaren azenan izango litzatekeena. Horren inguruan hitzaldi batzuk antolatu genituen, gaiari buruz gogoeta egiteko eta aztertzeko, eta baina gobernuan behin sartuta ikusten dugu konpromiso horri heldu beharra. Ikusi dugu ere bai Lezoko hainbat gurasoren aldetikan badagola kezka eta behar hori, parkei buelta bat eman beharra. Pixka bat plantatzen ari garena da, Lezoko parke sarearen azterketa bat egin behar dela, eta ikusi behar dugula aurrera begira ze parke behar ditugun eta nolako parkeak diren behar ditugun horiek ez. Printzipioz ikusten duguna da, azkenean eta aztertu genuenean gaiare ateratzen zen Lezon parke desente badago, horrek ere bai, azkenean mantenu aldetik eta bai komplikazio batzuk ekartzen ditu eta gaur eguneko mantenu egoera kaskarrean ikusten ditugu parke desente eta horri buelta bat emartzen jo. Eta horrekin batera parkeak ikusi dituguna dira, denak oso antzekoa direla eta horri ere bai seguraski buelta bat emartzen jo eta ikusi behar da azkenean izaera diferenteetako eta seguraski oinarri eta ezaugarri naturalei lotuagoak diren parke batzuk lantzeko aukera landu nahiko nuke eta horretarako zer hobeagorik pixka bat herritarrekin batea, erabiltzaileekin batea holako prozesu bat egitea baino, ez? Eta orduan gure asmoa litzateke azkenean bai umeekin zein gurasoekin lanketa hori egitea eta bereiek izatea ere bai etorkizuneko parke horien definizioan eta zer nolakoak izan behar duten definitzeko garaian hitza izango dutenak, ez? Ikusten genuen zen azkenean parkeek badute izaera garrantzitsu bat azkenean hemen biltzen direlako umeak jolasean eta biltzen direlako hain zaintzaileak jolasean eta azkenean badira nolabait belaunaldi arteko elkartu topatzeko gunea dira eta Lezoarren harremanetarako guneak ere badira, ez? Pixkat ikuspegi hortatik ematen diogu garrantzia bai ikuspegi pedagogiko batetik zein ikuspegi sozial batetik eta hori ikusita jarri ginen harremanetan oinarrirekin, eta oinarri da azkenean herri bizitzaileen sarea sustatzeaz eta antolatzeaz arduratzen den elkartea eta bereiek komentatu ziguten halako lanketak egin zen dituztela bereiek Iritikat kolektiboarekin edo kooperatibarekin, ez? Orduan, Iritikat kooperatibarekin harremanetan jarri gara eta berei komentatu genien proposamen bat egiteko halako prozesua garatzeko. Bereek egin digute proposamena eta iruditzen dugu gaina olako gaietan arkitektura eta hiri eraldaketa prozesuetan adituak izanikan begiratu nahiko interesgarria eskaintzen dutela eta zentzu hortan bereien proposamena oso interesgarria dituzte egon eta jada abitu gara bereekin elkarlanean eta gaurkoan ari gara hori ez, bisita bat egiten Lezoko parkeak ikusten eta bereek ere horren inguruko informazioa lehen eskutik jasotzen. Gaur da lehenengo hartu emana prozesua esateko moduan gaur hasten ari gara, gaur ari gara ezagutzen espazioak berak eta hemendikan hasiko da prozesu guztia. Orduan oraindikan esateko gutxi dugu, lehenengo fase honetan gu jaso egingo dugu, herritarrek hitz egingo dute, bereziki aurrek, beraiek erabilitako espazio baitira parkeak. Orduan, gaur ibilbide bat antolatu dugu udal ordezkariekin, espazioak ezagutzeko, hortikan gero aurrekin bilduko gara, beraien herriko parke ezberdinen dituzten iritzia jasotzeko, zein behar ikusten dituzten, zein ikusten duten berritu behar den, ez? Eta, pixkat beraien beharrak eta proposamena jasotzeko. Azkenean, esan dudan bezala, bere baitira protagonista eremu hauetan. Gero hortikan, bigarren fase batean, ibilbide batzuk antolatuko ditugu, horiek ere aurrekin batera, tokian bertan, parketan bertan, beraien proposamena jasotzeko, eta pixkat arkitekto lanetan edo jarriko ditugu, eta beraiekin batera, diseinu posible berriez hitz egingo dugu. Eta gero, azken fase batean etorriko da pixka gure lana, ez? Guztia jaso, aurren parte hartzea batez ere, baina herritarrei ere aukera emango zaie, guztia jaso eta pixka egiteko azkenean ekintza plan bat, kronograma batekin eta valorazio ekonomiko batekin, pixkat epe ertain batean, ez? Zein modutan joan behar diren berritzen parkeak, zeinek duten lehentasun gehiago, eta bakoitzari ere ematen izaera propio bat, tokiari dagokiona, eta agian pixkat apurtzeko, ez, azken urtetan eman den parken eraikitze guztiz monotono, edo ez, guztiak berdintsuak direlako, eta aurren beharretatik
haurren beharretan oinarritutako eraldaketa bat. Bagabiltza lanean oinarrirekin, ez, eta oinarrikin pixkat herri ezitzaien bueltan lanean, udalekin lan indoak eta diseinatzen, eta egia da horren inguruan ez, azkenean zenbait irizpide badaudela, dela aurren jolasa autonomia handitzea, natura txertatzea edo naturakin ez barrera bat egitea parketan, ze azken urtetan egia da eraiki direnak gehienak nahiko material artifizialekoak direla. Orduan, gure proposamenak hildo horretatik joango dira.